Egun ondenei eta ongi etorri Urubia podcastaren 8. atalera. Ipar Euskal Herrian alokairuen mugatzea azaroaren 25 aitzina jarriko da indagian. Zer egan nahi du neurri horrek, nondik heldu da, zer eragin izanen du bertako biztanlean egunerokoan, hona hemen xehetasunak. Frantzian duela 4 urte hasi ziren Parisko bizitegi pribatuen alokairuak mugatzen. Neurria laster beste zenbait hiritara edatu zen, Bordele, Lyon eta Montpellierera hain zuzen ere. Esperimentazio neurri horren helburua, alokairuen prezioen igoerak kontrolatzea da, etxe bizitzak eskuragarriagoak izan daitezen. Oraingoan, Ipar Euskal Herriko ondoko 24 egietara zabaltzea erabaki da. Aetxe, Angelu, Arbona, Ajangoitze, Azkaine, Baiona, Basusari, Bidarte, Biriatu, Bokale, Donibane Loizune, Getaria, Endaia, Hiriburu, Jatsu, Lajesoro, Leuntze, Miagitze, Milafranga, Mugeje, Urketa, Urruña, Uztaritze eta Ziburu. Euskal Hirigune Elkargoko lehendakari Jean-René Etxegaraik ejandu denek bizitegi bat erdiesteko baitezpadako neurri gisa hartu behar dela. Alda auzoetako mugimenduak ere neurriaren aplikazioa txalotu du. Idatzi dute. Tentsiopeko eremuetan alokairuen emendatze bortitza geldiaraziko du. Eta hala espero da. Neurriari esker, jabeek ezinen dute alokairuen prezioa edonola igotzen jarraiki. 3 alokairu prezio maila ezagiko dira. Lehena, erreferentziazko prezioa metro kajatuko. Bigarrena, prezio emendatua erreferentziazko prezioari 20% gehitzea albidetuko duena. Eta, hirugarrena, prezio apaldua 20% beherapenarekin. Jabeek prezio horien barnean jokatu beharko dute. Euskal Elkargoaren internet atarian, nornaik simulazioa egiten aldu, jakiteko zer muga ezagizaion alokatzen duen etxe bizitzari. Legeak aurre ikusten du bestalde, jabeek prezioa zertxo bait handitzea, prezio gehigarriak justifikatuz, ala nola, terraza bat edo bestelako ezaugarri bereziak baldin badituzte etxe bizitzan. Ezaugarri horiek, alokatze kontratuan zehaztuak izan behar dute, eta epaile batek azter dezake justifikatua denetz. Ejan bezala, neurria azaroaren 25 aitzina behitzen diren kontratu guztiei aplikatuko zaie. Jabeak neurriari jarraikitzen diotela segurtatzeko, alokatzaileak bitartekaritza batzordea edo Euskal Hirigune Elkargoko etxe bizitzen zuzendaritzara jotzen ahalko dute. Baina, alokatzaile bakoitzaren gain izanen da egoeraren salaketa eta jarraipena. Ordea, horretarako neurria indajean dela dioen informazioa heldu behar zaie. Euskal Elkargokoek behia jakinarazteko egina haletan aritu omen dira azken hilabetean, eta podcast honek ere horretarako balio lezake. Legearen inguruko eztabaidarik sortuz gero, auzitara jotzeko aukera ere izanen dute alokatzaileek. Aldako lehendakari Malika Pejok ondokoa adierazi zuen. Esperimentazio hau arrakastatsua izan dadin, Ipar Euskal Herrian beharrezkoa da alokatzaileek zein jabeek araudi behia ezagutu dezaten eta lehen kontrolak eta zigorrak plantan ezag daitezen. Neurria hasieran esperimentazio gisa ezagiko da 2026ko abendura arte. Ondotik, Frantziako etxebizitza ministerioak erabakiko du neurriari jarraipena eman ala ez. Bestalde, Euskal Hirigune Elkargotik aukeratu dute tentsioguneak hedatzen segituko balu, ez dutela baztertzen neurria kanbo edo azparne bezalako egietara zabaltzea adibidez. Hau izan da dena gaurko, mil esker Urubia podcasta ikusteagatik, beti bezala gaiaren inguruan aboro sakontzeko sartzaitezte behiaren webgunera, guk helduden hilabetean behiz ikusiko dugu elkar, beste gai baten inguruan solastatzeko. Anartean ongi izan eta laster arte!